Kaixo, zinema zale guztioi eta bukatzea doa Donostiako zinemaldia. Hau duzue azkeneko bideoa eta sail ofizialean lehian izan diren pelikulen errepaso orokor bat egingo dut. Aipatu nahi dut, iruditzen zaidala iazko maila baino gorago egon dela. Pelikula asko izan direla aipagarriak eta iruditzen zaizkidala interesgarriak eta gomendagarriak ere bai. Eta, horien artean gainera askok izan dute komunean gai bat eta heriotza da gaia. Eta heriotzaren aurrean, heriotza baino lehen, baita ere, zaintzak, zaintza aringarriak eta nola landu eta nola aurregin heriotzari gai garrantzitsua izan da, hainbat pelikulotan, Los Destellos filmean adibidez, Bonnie in Heaven, Le Dernier Souffle, eta gero badaude beste pelikula batzuk desberdinak, ez? Aniztasuna egonda eskaintzan, pentsa hasi ginen pelikula erotiko batekin, Emmanuel, naiz eta ezen eszenak ere ziren nola dana zine osoa sutan jartzeko ere, baina gero egon dira baita ez musikal bat egon zen. Eta egon da dokumental bat zezenketen inguruan, torero baten inguruan, eta gainera iruditzen zait aukera asko izan ditzakela dokumental horrek urrezko maskorra irabazteko. Azkeneko ordutan gainera itzein izan dudan jendearekin ere aipatzen dute dokumentala bere balioa handia dela artefaktu bezala, Albert Serrak egiten duen dokumental hori oso indartsua dela pantailan eta hori ala da. Ez genuen inoiz orain arte ikusi zezenketak modu horretan. Gero horrek ziur aski balio beharko luke zezenketak debekatzeko, ze sekulako astakeria da ikusten dena pantailan nola sufritzen duen animaliak, baina zezenaren arnas hori ere uste dut pantaila batean ez genuela inoiz ikusi eta duerik gabe dokumentala oso indartsua da Albert Serrarena eta urrezko maskorra irabazi dezaken lanetako bat da. Gero beste film bat ere oso interesgarria eta izan daiteke irabazle posible bat da Laura Carreiraren On Falling. Agian ez du urrezko maskorra irabazteko, baina aukera izan dezake beste sariren bat irabazteko, gidoiarena edo zuzendarioren onenarena. Dena dela gomendagarria da On Falling pelikula, eta badira beste pelikula batzuk ere asko gustatu zaizkidanak, esate baterako François Ozonen Canvier Loton, oso pelikula ederra, eta hori ere, pixkate, heriotzarekin bukatzen den arren, sentsazio oso polita uzten du zinetik ateratzen zarenean, eta gomendagarria da. Gero gomendagarria da baita ere, Edward Berger zinemagilaren Konklabe filma, eta hori aidea aipatzen, gero Oscar sarietan ere horre hon daitekela, kontuan hartu gainera zuzendari horrek aurreko pelikularekin lau Oscar sarira zizituela, eta susmadu gainera Hollywoodekoei asko gustatuko zaien pelikula bat dela Konklabe. Beraz, orokorrean uste dute maila ona izan dela, sail ofizialean, badaude hainbat pelikula interesgarria aipatzeko, aktore interpretazio ere osonak izan dira, esate baterako Hard Truths pelikulakoa, Mike Leathen pelikulako aktorek sekulako lana egiten dute denek, eta ikusuko dugu etorkizunean ze bide hartzen duen sail ofizialak zinemaldian, baina behintzat aurtengoaren maila mantendu dezatela hurrengo urteetan ere. Eta gero, sail ofizialean lehiaz kanpo aurkeztu dira baita ere film batzuk eta bi telesail. Eta bi telesail horietako bat ikusi dut, orain eta nahiko nuke aipatu, Querer izeneko telesaila da, Alauda Ruiz de Azua zinemagilearena, eta bertan Nagorea Aranburuk sekulako lan egiten du. Aspaldi ez nuela ikusten aktore euskaldun bat rolako telesail batean hain lan biribila eta unkigarria eta adjetibo asko jardakizkegu Nagoreren lanari, baina uste dute saritua izango dela hurrengo hilabeteetan, eta gogoratu nahiko nuke ze aipatzen duen, ze gai lantzen duen Querer telesailak, da emakume bat, 30 urteren ondoren, auzitara eramaten duena bere senarra urte guzti horietan bortxatu egin duelako,
tratu txarrak jaso dituelako, naiz eta fisikoki ez duen ubeldurarik, baina berak jasan du tratu txarra gizonaren aldetik, bortxatu ere egin du, eta hori salatzen du protagonistak, eta horrek ze eragin daukan gero bere semeengan. Gidoia oso ondo dago, pelikulakoa, eta esan bezala Nagore Aramburu eta gainontzeko aktoreak ere, Pedro Casablanca eta besteak oso ondo daude. Urriaren 17an estreinatuko dute plataforma batean telesail hori, eta Nagore Aramburuk ere jarraituko du noski etorkizunean euskarazko telesailetan eta filmetan lan egiten, ze gogoratu dezagun baita ere zer esan zuen euskal zinemaren gala handian Edurne Azkarate aktoreak saria jaso zuenean. Euskal zinemak euskara falta du eta kulturak filmak falta ditu. Zorionak Edurne gauzak hain argi esateagatik eta aurrera begira ere hori mezu hori zabaldu nahiko genuke, pantailak euskaraz eta Palestina askatu.